Formakuntzak sekulako garrantzia dauka. Hori azpimarratzea, ba, segurazki ez da gauza handirik esatea, baino Gipuzkoan finkatzen ari garen eta Aldundia bera, bere antolaketan pixkanaka esatzen ari den gobernantza eredu berriaren barruan, formakuntzak gure ustetan badu kasu honetan bere biziko garrantzia. Eta gero eta testuinguru konplexu honetan, egunero honen inguruan asko hitz egiten dugu, eta behin baino gehiagotan esaten dugu, gizartea eta batik bat herritarra gero eta zorrotzagoa dela. Eta hemen gauzak asko ari dira aldatzen, herritarren eskaeraren ikuspuntutik, baino baita gure aldetik, gobernu onaren aldetik ere gauzak asko aldatzen ari dira kudeaketaren ikuspuntutik. Argi daukagu, erakundeok, gure burua berpentsatu egin behar dugula, gizarteari ekarpen positiboak egiteko, hori ari da gainera behin gehiagotan eskatzen herritarra. Gipuzkoaren etorkizuneko erronkei aurre egiten laguntzeko eta azkenengo udako ikastoletan ere behin baino gehiagotan aipatu den bezala, balio publikoa sortzeko.